politika eztabaidaren protagonista nagusia krisia da honetan, egunero komunikabideetan agertzen zaizkigun dato objektiboen aurrean, dato objektibo baina ezkor guzti horien aurrean ondo orekatu izan duela bere diskursuan Gipuzkoak berez dituen sendotasunak, krisi egoera txar honetatik ateratzeko, krisi plana jakina oso ondo deritzot, momentu honetan Foru Aldundia bezalako erakunde batek 100 milioi euroko kantidadea krisiari aurre egitea dedikatzea, nik uste dut oso zorionekoa dela, baina baita ere krisiaren aurkako planaren orientazioa, helburua, batez ere enpresei krisiaren egoera hau pasatzen laguntzeko eskainiko zaien neurriak, eskainiko zaien laguntzak, iruditu zaizkit oso ondo zuzenduta dauden neurriak dirala. Egoera honen aurrean eta gobernu berria osatu dan momentutik Foru Aldundiak eta Aldun Nagusiak Eusko Jaurlaritzari eskaini izan diola lankidetza esparru bat sortzea. Eta eskaintza hori nik uste dut derrigorrekoa dela bizi dugun egoera honen aurrean, baina baita ere derrigorrekoa dela gure sistemare politikoaren sendotasuna bilatu nahi badugu.